Egurontzako, zu Amaia, Lorri Bertzako eskolako ikasle bat zara eta 30 urte darabazuz bertso eskola. Lehenengo maizue etxaun izan zen, eta beraz, gana ondo. Finaletara heldu, txapelak irabazi, baina gauzak aldatu eta Ander jarri zen irakasle, hau ez txapelik, ez finalik, Ibiltzen ginen kantuan jotasun, orain beti merienda mikroaren izun. Ander egia esan trazartu nizun, kiroltasunaren aserio hartuzun, kiroltasunaren aserio hartuzun. Etxaunekin zuke eman makina bat pauzu, finaletara ere iristen zinen zu, gero Ander etorri dena txarto aizu. Nigaz bizitza zer dan ondo ikasi duzu, nigaz bizitza zer dan ondo ikasi duzu. Releboa emon eutzon zeo zeren asmotan, baina erratu nintzen erabagi hortan. Lau klasetik irutan egoten da lotan, mutiliona da baina ez daki bertzotan, mutiliona da baina ez daki bertzotan. Etxaun zu izan zaitut, beti nik eredu, abanera zein koplan, aizen bat endredu, alere Anderrekin gustora gaudegu, bertxotan eskaz baina ondo pasatzen dugu, bertxotan eskaz baina ondo pasatzen dugu. Eskola bihurtu da gure jolas leku, irakasle ona naiz zenbat errespetu. Etxaun joan zen baina dena ez da aldatu, nibela jaitsi baina fisikoa hobetu, nibela jaitsi baina fisikoa hobetu. Nik emoten neutzuen errima zerrenda, doinu eta neurritan neutzuen lauzenga, oinondo pasatzen dut benga, benga, benga. Amaia hemen fama kostatu egiten da, Amaia hemen fama kostatu egiten da.
Badut saiakera bat ta nahi dut hartzean, naizen ibiltzen ni lengo antzean, nola gustatzen zaizu ni lausengatzea, ez altzaizu okurritu epaile sartzea, ez altzaizu okurritu epaile sartzea. Hartu behar da beti tartekoa, etxaun zan serioa denari betoa, eske etxaun hori da soso antzekoa, agur txapelketari gora poteoa, agur txapelketari gora poteoa. Ezkero asko ez da urtengo, amaiari erantzun nahi deutzet lehenengo, nik epaituko neuke zorrotz eta sendo, zuzinak azken aurren tanderrazkeneko, zuzinak azken aurren tanderrazkeneko. Ez tetez kantatu nahi beti edo nola, handerrekin enabil ni gaizki inola, ez zerate konpontzen zuek biokola, pozik egingo ditut bi bertso eskola, pozik egingo ditut bi bertso eskola. Etxaunekin txapela hori zen helburu, ta lortuko zenuen guztia seguru, baina etxaunek nosbaiten bea jotzen badu, gure bertso eskolan onartuko dugu, gure bertso eskolan onartuko dugu. Egin beharko dodaz zenbait zehaztapen, beraz elkarrizketa amaituta eten, nik txapelen bat lortu behar dut noizbaiten, zuek jarraitu bertzo freikiak izaten, zuek jarraitu bertzo freikiak izaten.